Etorri honera! Sartu nara kuadrilla! Zer moduz? Oso ondo. Oso ongi. Hemen aizpa, anaia eta laguna, ezta? Bai, hori da. Aizue. Malen, gaur gure platoan dago. Galdera ustun nahiko erraxa dela. Intza, nolakoa da Malen? Nolakoa, bueno, super pertsona zentzuduna. Oi, Jesus, bai, Saiatua, borrokalarixa, apur bat gehiegi buru gorra Bai, igual. gehiegi da. Baina gero oso pertsona ona, goxua eta... Zura aizpa da. Hombre, nik esan biot, baina bueno. Aizu, batzutan aizpan artenetan izaten dira pikeak edo geizki moldatzen zaretela, dozuek ez? Gu beuki du gure momentua geixa, baina ez, oso ondo. Oso harreman honako. Aizu, oie, erzua naia, nolakoa da? Zure arreba? Bueno, pilun bat, nik hitz baten deskribioan eben, pilun bat burugorra. Burugorra. Zu? Geldigorra. Geldigorra? Bai. Bai, hor txutziko dugu orduan. Aizue kuadrilla, espero altzen uten Zegama izkorri laizterketan bigarrengo postua lortzera? Nik eixe esan da, bai, esatik... Ongi zeoki, bai. Zuko zongi ezagutzen duzu, zura arreba da. Bai, esatik entrenen dauen lekuak eta azkenian, Zegama izkorriko karreria pasatzen dan lekuak dira eta jakitiagoa karreran aurra begira zedatorren, beti lagunketan dotzu ondo alimaseaz. Eta orduan nik horretan konfia egiten eben eta ondo ikusten eben, orduan Aizu eta ospatu altzen duten? Claro, bigarrengo postu bat ospatu behar da, kuadrilla. Guk ez, beak oso ondo. Bai. Bai. Oso ondo parra egiten duzuta. Super ondo. Jakin edo nola ospatu zon. Bueno, berari galdetu, baina... Berari galdetuko diot orduan. Bai, Parrandera alda, gustatzen altzaio. Asko ez da Atzera begiratzen du. Aber laguna bezala, Magi. Oin asko ez da huiten, baina egiten dauenean ganoraz eta ondo, disfrutauta jaeten da hori be. Bai. Baina, oin asko ez da huiten. Ez du egiten asko. Zuek kirolariak zarete. Ni ere oso kirolari ona naiz. Baina gustatuko litzaidak ikustea nola moldatzen zaten, nik prestatu duan joku batean. Bai, ni tope nago. Zuek ongi zaudete? Bai. Indartxu zaudete? Bai. Guantxe ikusiko dugu ba. Bueno, kuadrilla, hementxe gaude. Lokotxaren joko egingo dugu, bai? Venga, ba. Mai eta biok anai arrebaren aurka. Erreleboka. Kuadrilla, prest zaudete? Bai. Bai, venga. Erne? Aurrera! Ai! 5 months, 2 weeks, 2 days, lots of babies, 5 months, 2 weeks. Venga! A lot of babies. If you see my baby, please send a home. Puto Pini! Bueno, kuadrilla, niri gustatzen zait atalau bukatzera musikarekin, hemen lau gazte gaude. Ze musika jarriko dugu, parra egiten duzu, baina nire oso gaztea naiz. Malen izer gustatzen zaio, edo zuei, nahi ezutena, zuek aukeratu. Beak oso ondo ulertuko dau, Bai. eta guk lotzen du bea kantu horrekin eta barreguri emungo xo, así que Bai, jarri kalma. Kalma, hori oso kanta, ona da, guantxe jarriko dugu. Vamos a la playa, manos del alma. Venga! Venga, eurra! Tu cintura! Está dura, ¡Epa! Cintura, tú le coqueteas.